Venga, vale. Zela ize pisutxo gona remalentxik gari jokatzen dugu eskuetara. Velozie egie. La ventaja avanza acaba el minuto. Amarrak hogeita bizen linea baloie, justo linea hogeita biko linean. Estiko hona da hori, 0-7 marka joen. Bernik gaurkoan atxetik marka joen. Azken aldi zen beti hasi dira zen. Bengo atan atxetik marka joen. Bo, Kostikoa, luze, sortzizeri eskuetara. Ondo marto, plaketa, no. Batxizek, amarragaz, amarra Ostikoagaz urtetako, Ostiko luzetxue, kapuri eskuetara. Kapu beste Ostiko bat, lepoa topetan. Zuzenin urten dago horrek Ostikoak. Kapuk txutean lekutik tutxe Valentzin alde. Partiduko lehenko tutxe, Valentzin alde. Va. Ondo, Valentzik hori tutxila hazitzen, mola formea gabe. Bernike defentsa molien, ondo, geldia hori mola, ez da abantzetan. Oin bai, nengoatan bai. Bernike kanparen nahi txiatara, hor pantaia onda. Ondo, Bernike defentsa molien. Golti, Berniken alde, bo Ostikoagaz tutxera botateko aukerie. Berniken aldeko tutxe, euren zela izen. Tutxe Berniken alde, atxien tutxe. Golpe pite deu, kaki zeba. Valentzin aldeko golpi, Partiduko lehenko Melie bengo també, Valentzin alde. Ia Melie gaurkoan Gernike injertxua da, fase estatikoak importante, Gernikentzako. Melie fermeta dau, jauzi da bata eta irue. Segun moduen kanpoa pisutxu dau, pasatxu dau. Berrio repetiduteko Melie dino arbitrak.
Oingoatan bai, ez daule daumelie. Inderra parekatute dauz, baloie honeko ez da irabazi balentzikoak, oinbadekie. Zortzitzek urten deu, sarratutik, Kapu, Mati eta Matoren artien paketxie. Delanteruek askolatzen, balentzi. Ondo plakafie. Balentzikoa, kostikoa zurtetako prest. Kostikoa. Kapuri. Kapu gori, kostikoa. Eskubetala berriro, amarrari. Amarrari porieko, pentsetako beragu da nahi. Beste ostiko bat. Kapuri. Ostiko eskatzu izena ondo urten deu. Balentzi baloie. Honek ez dut txuteko. Dozia dikia honek. Dozin ba, plaketan. Balentzi berriro, amarraga, delanterukaz. Ondo, plakaje hor marto. Balentzieko baloioinoko. Hor plakaje dau, lakan parata. Bertiken aldeko kutxe. Justo egun moduen balentzi garin kokatzen deu. Velocidadi beharine dekie. Kutxe balentzina izena, kutxe balentzina gara, baina beste mol bat. Ondo, gernik hor mola gelditzuten. Ondo, defentsa molagaz, ostikoa gaz balentzik, zuzenin urtzen gaur ostikoak. Kutxe gerniken alde. Grazizek epite dagoela arbitroak hor, bat zeopaz eskasa gaina gernikoak. Oingoan bai, gerniken aldeko tutxe. Atxien tutxe, ondo irabazitxe, Kapu baloie, bo Mati gaz. Ondo plaketxien Matiri, gernikena baloie, hori baloiari atabera Kapu. Brauel egaz, Brauel metro batzuk irabazten, Agustin garbitzen hori. Bo Patxi baloie, Patxi girun kontra launa ineu. Hor gernik ondo garbitzen hori irreta, Kapu denporieko. Brauel irun martin plakei itxerotik. Kapu koinbe, delanteruekaz. Gernikena baloie, Kapu hori, bo kostikoa, lepoa topeta, kostiko nada, 50-22 izango da hori. Parkatu 50-22 izango zen, ez dago berrotan horretik atzien. Kostiko nada, lepoa topetan. Linearra pentsatu 50-22 dala, baina arbitroak esan zu ezetz, ez da 50-22. Orduen Balentzin aldeko tutxe, euren 22 barruen. Hone tutxe di importantieko ostuteko. Tutxe eurrien, Balentzik beste mol bat, oingoatan bai, metrok irabazten. Urten deu baloidunek, Gernike plaketxo, utxo plake, oin bai. Balentzik ona baloie, Balentzik amarragaz. Albiri baloie, atzean txakozidako, Bok aparan derrau, zona, altu eta luzie, Albi bile doa. Amarrak salbedeu bere biziko golpiez. Bok marratu deu, eta bibarruen.
Justo en chaparraie, gero guzkie, gero eskai tropikal. Ya así nada, está. Aquí así eso, esto movido. Ya chico, chapisco. Bonus. Y ahora no te gusta ir a quedar. Valentzien aldeko tutxe, gure zela izen. Como está siendo acá. Tutxe hurrien, no, Gernike, golpi Gerniken alde. Melez katzen du Gernikek. La línea. Melie formetako prest. Gerniken alde, baloie. Melie formela, ez taule dau. Galentzi sakatzen. Baloia eta Gernikek alde dago moduen. Txarli baloie. Honen montaje dagoen. Andre patxigaz, Andre pizkin. Andre patxi Andoniri. Kapori, lagarren zeku dago. No, Gernikeko lineakoak, Andre izkinen da barrude sartun. Andoniri patxu barrude. Andoniri kontra bat. Kapori. Eta kapu kentzegua. Okaldi hona Gerniko lineakoakak. Andre. Ha hecho bien, y luego Sí, una. eran 4 Una. contra 1. Una cacho. Ha hecho bien, ha Una. engañado. Una. A ver en el Ya ha partido. pasado para adentro. A ver cuántas veces. Macho. Beste bi puntu. Ados markagailuen, zazpi da zazpi. Valentzi, saca zentroa. Esteu pasea 10 metroak. Melie, Gerniken alde, zera gerti zen. Ikusi gu azkengo Melie Valentzi sakatu indo da. Ia gizau bajatzen da Gernikeko Melie. Melie, Gerniken alde. Nengo datan establiago dau. Mati deko eskudu baloietan. Kapu gaz. Kapu bori, lepoateketan. Ostikoa, lepoateketan ondeako Andre. Gernike baloie, Andoni deko. Golpe, pitetxo Gernikeri Andrek sakatzi garren. Andre sakatu, baloia hartu.
Golpi Valentzien alde, eure gota bi barruen. Urtetan antokostikoak, botetan itxi daude, kapu boloie. Nala oriostikoa, Andre Bilera. Aban dagoela dino. Melie oingoatan Valentzien alde euren zela izen. Toko guzti, arbitra hiri Melie. Berrio repetiduteko dino. Y está Uliak Valentzien alde. Kausi da. Golpe Berniken alde. Ondo Brauel adelanteruek. Golpi ataten hor. Tutxera dino. Metroak irabazteko aukerie. Guztiko nada hori. 50 metro bueltan. Berniken aldeko tutxe. Tutxe, Berniken alde. Erdizen zin bagaz, ondo irabazitxe. Bola kornetan dagot. Berniken sakatzen, oin bai. Ordoa trena aurrerantza. Arbitro alinearra berbetan, jaz ikusi den. Ez da la pose dino. Así que bote pronto el urtémico de Valentziek beren saiotik. Ziko bekardin Marto Baloiegaz. Ondo Marto, irunartien plakei gabe, metro batzuk irabazten. Kapu Baloiegaz, kapu Brauelegaz. Horreri binartien plakei ditxe. Kapu oin beharin jokatzen delanteriotaz. Golpe Berniken alde. Jokalari den bai Valentzikor, Prozeda Baloien erditzik. Bai, Pello, bai, bai! Pala eta dino Bernikek. Beste 3 puntu.
Beste, 2 puntu gainentzako. Mar eta zazpi, marka Joel. Ultio, Moncho Garnikek, partidu hori, galtzen hasi da, baina aurretik doi, Joengo tanbalio altzeti lortzen dagoen amarrak. Joengo tanbai. Kapuri baloie, ogeta bibarron dau kapu, denporideko, ostikuna, segurtengo. Baina ban, ondo, Eurize da urbietan. Bat, metro azpera bat, Bernike, ostiko bategaz, posizioa mantentzen. Batzata herria. Egin ezea guztien da. Melia, Gerniken alde, euren berrogei metro buelta. Repeti duteko dien arbitra. Berriro. Elebako txeko repetizio bat. Bai, ez daude Melie, nik sartu deu, urten du baloiek, Charlie di baloiek. Ondo Charlie hori kontaktua egin duten, Gernikena baloiek, kapu den poliegaz, Grantei bitxoten, Simba baloiegaz, Simba metro batzuk irabazten, Rigar bitxuen bida, garreteni dute hori baloiek, Goizko alintzen baloiek. Golpia Valentzin alde, ostiko da zurtetako aukeri, urtetan horreko ostikoa, Andre baloie, Kapuri baloie, Kapu lepoa, esteu kape, ostiko eskasa, baina boten modeu, denpori moteko defentsieri. Beste ostiko bat, Patxiri eskuetara, Patxi Kapuri, Kapu goin, beste ostiko autu duek, Aldi bile, Katetxo Albi, Valentzi baloie, behatzi zetin aparandaren bala, Indeu, lopatopetan, Patxi plakeu, Zazpizek ez dakizeen, Simba plaketan, do Simba, oin delante Lukas bukatzen Valentzi, ondo Brauwell, Amarra mairu egaz, horre tiro alde sartu die, Gernikakadeu bat eta zinbestie. Ondo Gernike, golpi euren alde. Retenido, pitadeu. Se ha pitado, pero no, lo suelta. Es el que ayudante del marcador. Ostikoako, metroak irabazten. Patxi ikusten gula bari, nabela ja birtu kalditzen. Baina urrietan basi urtetan hasi daia. Gutxe Gerniken alde euren zela izen. Delante irudanak soin gota. Pasillo, hasta ahora nahikoa esan da arbitrak, berriro repetiduteko.
Kutxeatzen, berdinentzat, ondo bazitzen. Valentzikoak ez sartu nengoetan bai. Mati baloiegaz, Mati metroak irabazte. Marken paketxe berriro Matiri. Golpe Gerniken alde. Palo atara egin Gernike, beste 3 puntu sartzeko aukerie. Hori euritze da majo hemen Urbieta. Ona, nierra bai, palo Lamuntxo. Hori plaka benbide. Metroak ja oso irazten dago hori laue. Ondo zinba. Horre plaka baloie hori binda benak ezin, izendo baino hori, baina bueno. Oine gehiago dira hemen eskingan. Laban eitzen da Bizgarnikekoak, ondo txarri, plakape ona. Ondo Jandre. Delanteruekaz. No Charlie, berriro beste plakaje bat. Hor portura txarrean du plakaje, horre belunien. Gernikena baloi, ez, Valentzieko kontrarrakien, Gernike, hori, penien. Valentzino baloie, ostiko da sortemo dela niño behatxizek. Patxi, bete ayuda! Ez, delanteruekaz. Plakajien, Agustin, Miguelon. Oingoetan bai, ostikoagaz. Leopatopetan, kapu dagoan ondo koloketa. Kapuri eskuetara baloie, kapu kostikoa, leopatopetan, penien. Galtzizeko enkiaz, paredu baloie. Oin velozidadan, amarragaz, hori baloie reteni dute. Gernikena baloie, kapu baloiegaz, kapu bori. Kostikoagaz. Valentzina baloie. Hori plaka benbide. Valentzi, Gernikeko zela izen, delanteruk askotatzen. Metroak irabazten Valentziko gokala izen. Gotan bide hori. Berriro amarragaz, amarra iruegaz. Brauel marken agetxie. Valentziko baloia, amarra barrure. Velozidadan dator hori. Harin jokatu deu. Arneskinan gehiago dira ingotan. Platetxo. Aquí sokita dauen, aban. Gernike, pensador azkeno momentuen aban indio Valentziek. Valentzi gutik 10 metrora egon dizenien. Ez dakit zerpitoan aban ego Gerniken alde. Melie bai bada, baina baloie bai, kapu deko baloie, Gerniken aldeko melie. Hau bai da importanti mantentxo baloie, bestela hoite gauz.
Eta Meli estable dago bai, Gernike baloie, atxera, Matideko baloie, Matik urten. Gernike baloie, ondo, garbitzen hori erraka. Kapu denko hori egaz. Bera kapu kostikoa, taponen txie. Hor platoen bida hori. Valentzina baloie. Barruraino sartu be. Ostikoa taponetan, hor 2 metrora gaitu baloie. La plakaje egun bat ez talde segon, metro asko irasi dut, eta barruraino sartu be. Amar eta amabi markada joen. Berriro atxetik Gernike. Ostiko arreza da hori. Beste 2 puntu. Amar eta amara markada joen. Ikusten gogor Valentziko jokalari da mina hartute, jurrien. Amaiki, Aldaketi da bantza, amaike gurte ingo deu. Ni indeu. 23 sartu da bera ordez. Gernike saque zentroa, Luxiez. Boteo ingeu, temporia hor Gernikeko defentsi goteko, beste ostiko bat amarrak, ostiko eskasa. Eskasa ez da izen, kasi zela gertzen da. Gerniken aldeko tutxe. Tutxe Gernikek, Agustinek palmire baldago moduen. Nidelon, baloie, kaporik, bok Mati gaz. Mati metroak irabazten. Ondo garbitzut hori irratan, lepotoketan, Agustin metroak irabazten. Metro asko irazi duz Agustinek, kapu hori baloiari. Nidelon, Rowell. Kapu Mati gaz berriro, ez, bogaz lepotoketan. Andoni kontaktuan fuerte. Kapu kaino erin jokatu de hori, harin jokatuten Migueloneri. Gernikena baloie, bogaz, bogostikoa. Ventajan egon da Gernike. Venga ya, tío. No ha hecho nada. Aukeri dabiltzo mote kapuri elogi duteko ze golpe gudan jokatu. Fuera de juego piteo. Ostiko gaztutxera. Ostikona. Hauren 22 barruen. Justo. Baina barruen. Gerniken aldeko tutxe.
Atziendo Atutxe. Ondo irabazitxe, ez dago molikot. Valentzikoak ez da gure oin bai. Oin sakatu, Gernike. Ondo formeta hori mola. Kapu baloia eta deu. Albi gaz. Marto baloie. Aquí se pite dauen. No entiendo si después sacamos el balón, si vamos avanzando en el gol. Dice igual ha hecho el entrenador, pero... Árbitro alinearra berbetan. Kapitaini txutxo arbitroak. Kartel hori segongo da igual. Bai, kartel hori ze, Valentzinen kontra. Batzi zeri, atatxo kartel hori ze. Valentzi amalau joko aldearega segongo da 10 minutxu. Tutxera beste ostiko bat. Hain bai, 5 metrora, Gernike, tutxe. Entzegu esartzeko lehen hori tutxe irabazi hori da. Tutxe datxien berriro, ondo irabazitxo engaten bai. Hain be, ez da un molik. Valentzikoak ez da gure. Gernike itxagoten. Oin bai, mola da boin. Ondo formeta hori mola. Gernike metroak irabazten bitxike. Oin atxean txadatoz. Ez dakit ondo bemaloie. Eurena da! Ostu indo bemaloie Valentzikoak. Amarrak ostikoa Lucie. Kapu karina eta hori baloie. Marto gaz. Marto. Gernikena da baloie. Ez, ostu indo berriro. Bitxi bi ostu da, ja. Ventaja handaz ganera Valentzikoak. Delanteru kasoen, Valentzi. No, Miguel no el plakajien. Bitxi bi baloi galdua esoak Gernike. Golpie Valentzin aldea. Ostiko Valentzik. Euren zela izen dauz oinoko, en momentua. Tutxe euren alde. Tutxe eurria Valentzikoak irabazi da, hola. Urte bindo jokala izek, ez da plake. Marto atxetik plaketa, ondo Marto. Valentzi baloie egaz, delanteru egaz. Baloie josi da, gainatxean txekosi da. Simba, baloie bile. Valentzikoa eki baloie. Hor plakaje egon da, gazteu saltu baloie altzetako. Gau el plaketan, Gernike pesketa intentetan. Valentzi baloie. Delanteru egaz, plakaje gana hori. Miguelonena. Sortxizegaz baloie. Valentzi metroak irabazten. Valentzi berriro delanteru egaz. Amarra baloie egaz.
Go Miguelon. Valentzi. Gatxizeko aloie. Kontrarraka, hona da, hori kontrarraka. Eze. Bota inda. Kontrarrakien zileiko bota, baina bueno. Palo, eta da ino, Valentziko amarrak. Este 3 puntu hundi ajuteko. Estantzen hori ostikoa, kapu baloie. Kapu beste ostiko bat. Ostiko nahi hori. Do kapu. Utxe Valentzien alde. Erdiken zela izen. Ahí, sí, osteo, Bernike, ondo mati hor mola, forma dabe. Metro aquí irabazten. Ondo, hori baloie ostute Bernike, Agustin baloie gaz. Bernike da baloie. Bernike en kontra. Melie, Valentzien alde. Hauzi da hori Melie. Berriro repetituteko adino arbitroak. Melie, Valentzik, Bernike, kostue hori Melie, oso ondo Bernike. Kampo la bota du segiduen. Amaitzeko lehen gozatize. 10 eta 14 markana joen. Bernike atzetik, 4 puntu. Ia, bigarren zatizen bulti moten lortzen baduen Bernikek. Bueltan gauz bigarren zatiteko.
Señor, no está la 10. Bueltan gauz, bigarren zatizen. Gogoratu amara guazela, galtzen. Galtzen behar zigara, bulti montxago partidu hori, da hori berriro galtzen. Benik doi aldaketarik, emoten da bana gaitxek. Kampuk ezintza eleganti mini buruen. Balona baten muguen, elegante kapuk. Valentzin, ez dugu emoten aldaketarik da honi, nada, no se pasaztute. Vea Mutiek, urre Mutiek. Bernik sake zentra itxeko prest, bo, baloiegaz. Tikoa, Uxie, Zazpize txokera. Ondo, Miguelon, plakazkien. Valentzi, kamara berriro, amarra kostikoa. Handau bo, eskuetara. Bok patxiri, patxi kapuri. Kapuk altu ostikoa. Horren amarrari. Amarra beste ostikoa, leopatopetan, hemen eskinan. Karto. Txoki topetan. Baloia gernikena, Kapuk Brauwell. Topeti Brauwellet. Nozak edo Bano garbitxute hor gernikeko irraka. Kapu berriro bogaz. Bok luze Txarliri. Txarli plano matiri. Pasona hori Txarlina, mati metra asko iragazten. Lepato petan patxiri. Da. Adan, baite deu. Bale, Valentzin alde. Basta, mele antxa. Tutx. Ondo irabazia hor Valentzikoak dutxe. Delanterokin jugatzen Valentzi, rakazto dena hor, berringek. Amarragaz berriro, amarra kostikoa. Altu ostikoa. Bogetin porideko. Bogti kontra bat. Andre Gadoie. Topeti Bermontxo. Sin mirar, Topete. Nikena Galoie, Kampu Kori Galoiearin. Sin bagaz. Sin barikaketxi, Galoie josiako atxerantza. Andoni, Txarli, Marto. Marto egitraketxie. Aquí se pita hoy. Hemen Andrek egontxon topete amagostari mi indo amagostak. Médico. Arbitra mediko eri txutxo, ya gurun golpi hartu da, Caso, ¿vale? Ya luego cuando... mediko galore diko deu. Vale. Mediko amagostari probak itzen.
ekilibrizua ez da nik ondo mantentzen modan horrek, magostak. Mediko garritu bat horretan, desizinitzeko. Afuera. No mantiene el equilibrio, pasa una pierna. Con las claves tardetan. Arbitradino txasalko laurtetako, 10 minutzu deko rekuperetako. Medikoak monta matxonoke izan aldo jolaztu berriro, baina... Zeinik. Golpe, itxila izan da, hori montxona jaundre. Kanpora doi. Valentzikoen kamisean biko dago konbozioa gaitxik. Beste bukale sartu biko dago. Está aquí siendo Valentzikoa del arbitral, partido vuelta da. Melie Valentzin alde. Melie, formeta. Jauzi da berriro. Berningen kontra dino ematan arbitroak. Betik ez da ikusi, bestaldeko pilirrak izango ziren. Tutxera hostikoa Valentzi, baina ez da urtengo horreko hostikoak. Kampu deko baloie, kampu luze, go, horren dizago zarie, Charlie di baloie, letra mirabazten, Barrure Charlie. Denarrakien Valentzi. Hey! Bueno, juego da hori zazpizen, ventajan Bernike. Kampu que camisa en sentido, Charlie. Bernike baloie, kampu que Browelleri, Browele Bori, Gol Barrure. Bueno, juego da hori zazpizen. Golpie Berniken alde. Kostikoa, metro kirabazten. Piko na, Lucie. Gure, hogeta bi barruan gauz. Ha entrado el 15, Ikusten gobre, nirue Valentzikoa, mini ardun da.
Bueno, Tutxe Gerniken alde. Atxien Tutxe, Noira Gazitxe. Harin jokatu deu, Simba Baloiegaz. Simba metro girazten. Gernike Baloie, fokus aldatuko du Kapuk. Metro girazten, 5 metro faltan. Kapu berriro Mati Gaz. Mati disfrutaziona, batan. Gernikena Baloie. Browell Gaz. Ondo plaketxeen batan, Kapuk luze. Charlie Gaz. Charlie zutunik, ondo Charlie, Emporimonten. Kapu berriro urten da Bogaz, Bog barrura albiri, ondo plaketxe albiri. Defensa ondo Valentxe, Gernikedeko Baloie de momento. Browell Egaz, Browell ere Irun Martin plaketan. Baloie kurten deu. Gernikedeko Baloie de momento. Delanteruek Bierrien, Mati, Browell bakarri doa. Delanteruek hor parraitzen doa Bierrien. Marto Baloiegaz, metro bat iragazten. La golpe Gerniken kontra, botarriaren horrakien. Hor ikusten Roque urtengo dala, zelaire. Jakin noen ordez. Marto urtena kanpora. Roque sartu da. Amarra Kostikoa Tutxera. Tutxe Valentzien alde. Valentxe kirabazio Baloie. Gernikek Baloie, batan golpie Gerniken alde. Bele eskatu du Kapu. Melia Gernikek Baloie, batan estable da, hori bat ezin dago honor. Baloiegaz, Palmer. Palmerek Patxiri kontra bat Albiri. Albi barrurantza. Kapuk pasa eskasa, baina Browell hartu deu. Gernikek Baloie. Kapuk Agustinegaz, Agustine barrure. Kapuk Baloie berriro. Bori barrure, Patxi Baloiegaz, Patxi metroak irabazten. Hori Baloie ez dakit, Agustinek hartun deu, aldaben moduen. Kapuk, Bori, Bok lepo albigar, bi kontra bat. Ez da heldu, sega itxipez. Andre Baloie, Browell Egaz. Browelleri atxatxezka plaketxe. Kapuk
Agustineri, Atxea, ahora rápida. metrok irabazten Agustin, kapuko egin luze, Gori, eta eskinan Rainar dau. Etxegoa Rainarrena eskinan. Etxegoa Rainarrena. Suspensoagaz. Aldi gitxire geratu den eskina, baina bain beste eskinan sartu etxegoa. 15 eta 14. Agustikoa gatzagoa da, eskina deko, bot. ¿Alguien ha visto cómo lo enseñan? Solo sigo una, bot, bi puntu. Amazazpi da malau, piko gatza izan hori. Gertu egin jau, importantia hone puntuak. Balentxik aldaketa bat egin da hemen. Hau pilirra izango da bitxien ez. Balentxik zepe zentroa. Bernikete aldaketa egin deu. Albi urten da goloz, beltan da berriro. Amarrak luze, matiri. Arei plakati alto izan da apurtxuet. Kapu kostikoa, altue. Agustin berri edoa. Txarli plaketxo. Ventajan dau balentxikoak. Brower plaketan. Harin jokatzen den balentxikoak. Norroke plakajien. Simba plakajien, Roque Gas. Batxise harin jokatzen, ventajan dauzela dino arbitroak. Adan ineu, baina ventajara bulteko die. Aukeri deko para eta botateko, ia ze aukeratzen daen. Palatora botateko Sancho. Beste 3 puntu sartzeko aukeri, Empate ipintzeko markagailuen. Sartu ezkero. Barrude hori hostikoa. Empate markagailuen, 17. Hori dau. Guzki, se korretan da burbietan. Hori gona.
Beti sortzi serio motetxe ostikoa. Ostiko eskatza hori amatia. Venga, Ikertxu! Gutxe Gerniken alde euren zela izen. Gutxe Gernikena, atxin berriro. Marta Gaz, onde estago Molik, Marta Kurtendeu. Kapuk Brau Legaz. Bakentzi da ban gineu. Valentzino baloie. Valentziko ostikoa patopetan. Patxi dagoan. Patxi bizkit. Berniko baloie, Kapuk Sinbagaz. Bo, Charlie bizkit. Charlie Goro Zagaz. Goro Zagaz. Ostikoa. Bamago, posizionen, ostikoa eskanpora bota deu. Gainarren ostikoa hona izena gordo zentzen bada, baina amago estaldu da bina hau. Aldaketi, Gerniker besta aldaketa batengo deu. Zaude sartungo da. Ondo Charlie! Ondo Charlie Charlie! nahi ordez. Gutxe Gernikena, berriro atxien. Ugadi delanteroena, Simba Garibantza. Gernikena baloie, Kapuk Mati Gaz. Golgo tambay, Intxegure. Matina. Mati otxagatxea, metro baten miazen ditzia ziku. Gaur Intxegure lortu dugu Matik. Kapuk ondo ikusi hori. Aldatu inda jokue, da Mati tupeu, da Mati kantzegue. Matías! Ondo! Ondo rai! Beste bi puntu sartzeko aukeria bot. Agorta dago, komazazpi, markabal duen. Berriro buelti moten Gernike, markabal beri. Atxetik hasi da, gero empate deu, gero berri atxetik, gero empate deu, da oin aurretik. Lehenko biderra, bigarren, igual aurretik gana markana joen. Txiko barra, saque centro, txiko prest. Ostikoa Simbari, Simba baloi bat. Delantero en bierra hoi, Kapu ostikoa sortetako prest. Ongo tamai, Ego Lucie, Maustari, Maustari josiako, benantxe gantxa, Maustako marreri, marra ostiko altu de laburre, Simba dabor. Atxean txadoa la baloia dino, baina gaur nagoen egon hoi. Txalen, abana piteu, Simbana. Melie, Valentzin aldea, zai garritizen, gure aurrian.
Valentzi gehiago zideu. Bi kontra bat. Iludu duen, Mati heldu da. Valentzi oinarin jokatzen. Ili Ragaz. Browell en kontra, Browell plaketxo. Kaspize. No, Miguelón. Browell beste plakaje bat. Plakaje hona hori. Rauke deko baldoie. Ondu, Garnike, aban egin gobor Valentziko jokalarizek. Garnike beste aldaketa bat ingo deu. Eder sartzen da kanpora. Da Miguelon urtengo deu. Da Miguelon, partiduna. Sale. Horazo, Elie, Garniken alde, 22 barruen. Horra mar metro, ez dauz, Valentzikoan defensa. Bost, berdietan bost. Bost bez dauz hor. Garnikek baloie irabazi deu. La golpe Garniken alde. Euren pilierra barrurantza sakatzen hori lagin arbitroak. Hone ikusitzen. Bo, kostikoa, badator nari. Hapen gure durien dutxe. Zelai erdizen. Dutxe, Garniken alde. Terreiro Dutxe, muy baten erdizen. Bele, Valentzino alde. Ari melien atxien, ez da binorame. Melien atxien, Ari. Elie, zelai erdizen, Valentzino alde. Venga, remo, no redigale. ¡Segundas! ¡Llegale, remo! ¡Llegale! ¡Aportu! Valentzik, baloie. Valentzika amarragaz. Amarrak barrure badoie. Do kapte hor plaketan. Zazpizegaz oin berriro. Berriro plaketxe zazpizeri. Metroak irabazten da Valentzi. Amarrak pilirragaz. Kaloniagaz. Reinar retenido Copeta. No, Reinar. Aldaketi ni arbitroak. ¡Ondorrai! Reinar kanpora. Baion dator hemen.
kostikoa sortetako aurrerie. Ondo! Beste tutz bat, Gerniken alde. Leku bardinen. Nahi ontsu, gure! Tutxe, Gerniken alde. Ondo, tutxe. Simba kurten. Kapuk brau elegaz. Laka Florentzia hor, brau eleri. Kapuk roke gaz. Ondo roke, hor behien. Kapuk Andoni gaz. Andoni kaude gaz. Kapuk baloie. Agustineri. Hori bai urten inda. Roke baloie gaz. Roke plaketxie. Ez da inorra atxien! Bo, baloie. Valentzi kostu du baloie. Valentzi baloie gaz. Aban, nire hor Valentzikoa. Gernike baloie. Aban, Valentzikoa dena, Amelie Gerniken alde. Berriro arrepentituko, Amelie. Informea, Amelie. Papu sartu deu. Nik metra gantzen. Atik handa deu baloie. Bogaz, bokostikoa. Kostiko luzue. Amarrari. Amarrak egean porideko, beste ostiko bat. Zagok egin porideko elmai. Zagok nahi intentsioniz, sortzeko. Valentzi, baloie, utxe eurentzako. No, Simba hor molestetan tutxe. Kapu, plaketa. Hori retenido izen mi cosa. Valentero Casbierren, Valentzi. No, Agustín. Buena, Agus! Batzi ze kostikoa zurten, oponen txegura porro kostika die. Bo goro segaz, como marrón goros. Alda gaina alzuna, itxien erbideko. Primeri baloia, txatxaskadora baloia gaino. Andre izkin bat, izkin bi, topete bat, metro bat irabazi.
Luego el Valegas. Japu. Ostikoa. Amarrari. Jausin, dako amagostari. Ez da inimarietuko da nire golendik. Amarra ¡Tienes tiempo! ¡Tienes tiempo! Bo Kapurik. Kapu kaparan dara. Andre doabile. Konbentzi dute. ¡Palos, palos, palos! ¡Bai, bai, mutilek! Pantalla, pitadeu. Berdiken aldeko golpe hori. Berdiken ez aldaketa bat deu. Barto, izango da. Abestu bat zutu, zentzen hau. Berdiken palantara botako deu. Beste 3 puntu sartzeko aukeri, Beste 3 puntu bat. Oita zazpi da, mazazpi, marka joen. Martín, Jondo baloien bile. Berdike baloie. Roque gaz. Roque baloien mantentzen. Kapu guztikoa. Zikona, amarra, otu ingo dugu, lanpori be. Berdiken alde. Bele, euren berrogei metro batan, Berdiken alde. Ja, Umelie irabazten magun. Valentzi zakatzen, Mati baloiagaz, Kapu gaz, Bo luze Andoniri, Andoni lepoa Bori. Egozean, Andre, Patxi. Patxe guen, ez, kampora urten da Baladino. Kampora urten da Baladino. Egalan gabe jokaldi hona Berdikekoak. Utxe Valentzin alde. que te den. ¡Wesley! Valentzin Utxe. ¡Se han saltado adelante!
Valentzi baloiagaz, metroak irabazten. Guztikoa behatzi zen. Andre dagoen. Andre Gostikoa. Horren amarrari, Mark eskatu deu. Amarrak garen jokatu. Eskinantik. Batik txiku gelditu deu. Kami hartu dugu horretan dira. Magoza barrure izkin, goro zelduko da, estaldo. Anonik aldaba momente, Frantzesi entxa. Valentzi metro askok irabazten. Hori golpea. Hori burure junda hori golpie. Lepua topetan Valentzikoak. Eskinan gehiago dire. Entxego esartu baina arbitroak egin ezetz, zozer kiteu hemen harin hau. Valentzi Maroie. Golpie, tutxera botako dugu, amarrat. Zugu metro askorik irabazi. Tutxe importantea dugu defentsarako. Ja, Valentzi zeitzen da den. Beneko baloi irabazi da, Ja, Gernikek ostutzeko aukeri badekon. Tutxe... Venida, hor sustuki, Valentzi da, baloie. Valentzi delantero ekaz. Berriro amarra, amabize. Ondo goro zot. Amarra berriro. Doble movimiento. ¿Cómo puedes quitar el ensayo? Ajá, doble movimiento. Vale, Horre entxego esartu da, baina doble movimiento banda. Ez da izen naturala gestoa. Eta golpe Gerniken alde. Sí. Doble movimiento. Más claro. Gostikoa. Kanpora, zuzenien, Gostikoa, metro asko irabazten. El 1, Cuando va a limpiar el 1. 2 veces ha tirado ya. Al cuello. Tutxe Gerniken alde. Sin bagaz, irabazitxe. Ya hay gol. Oin bai, mola. ¿El 1 qué? Metroak irabazten Gerniken, metro ¡Hay asko. golitos! ¡Hostia! ¡Está dentro del campo! Denbora guztizin dauzela barruen linierra. ¡Melea a favor! ¡Melea a favor! Garinako jokaldi zen barruen ondan linierra, oin bande bai, da... ¡Es melea a favor! Maxu Gardadi sartu da, zela ere.
No vuelve, urtena da kanpora. Vale, Gernika alde. Oin bestako guzti. Berriro repetidu. Marra zaindu, Dale conmigo. Fuera. Segundos. Abajo. Presión. Sí. Dale, Dale, sigo Dale, sigo. Gernika, berdida! Vale, Gerniken alde. Vale, bien. Mati deko. Matadego alde muden. Kapuk, Andoniri. Andoni, Kapuri. Kapuk, Zugari. Zugak abondo solteo baloie. Patxi metroak iragazten. Kapuk, ederregaz, ederre de Zugagaz. ¡Buena, Mac! Zugak, Zugak, Bueno, soy Oneri. ¡Sigue, Nico, sigue! Adan, piteo Gernikena. Porque hace tiempo... ¡Dale, Mac! ¡Venga, Mati! ¡Venga, Mati! Fuera. Segundos. Presión. Melie, Valentzin alde. Crouch. Con esfuerzo, tío. Bye. Gernik esabatzen, bai, Gernike. Atadeu behatzi zebaloie. Ondo Zuga, plakazien. ¡Buena, Sexton! Mati, gerantzo hor. Ondo, Mati. Lineako aquí jugatzen oin Valentzi. Ondo, kable plaketan hor. Gernikena baloie. Amaitzena partidue. Gernike partidu remontikan. Horreko zazpida, Mozartzi markagailuen. Batzetik hasi gara. Zenen remonte gu. Bitxi bi, kopan. Aurrera jarraitzen du kopiek. Gernike bitxi bi. Hurrengo partidue Cisneros, Nator Bastia. Cisneros en kontra kopakoa. Kampoan. Ia ze partidu klase urtetan gozertik edian. Bitxi bi induz, ia irutik iruditzen maguzen. Gerrik asko dut hori, bueltan gauz. No. Aquí por lo bueno, pero es el campo con el barrero, ¿no? Está desubicado.
que hablar con el de Canadá, 14 sacar dos veces las manos, va bien, sin pegar ni nada, que llama la atención y que no saque la mano. Telorio, no ha pensado. Atrás, dando vueltas alrededor, no hace una tabla, no ha pensado. No puede ser, ¿sabes? También no sabía el año pasado, porque yo vi ayer el partido, ni una estructura de alrededor, ni una orden, nada. Tú ves a los mucho, ya dicen, ahí ahora, no puede ser. Ahora se sabe por qué han llegado una paulita principal, de volvimos a nada, no lo ya para acá. Es importante, ¿no? Pero, claro, ya, si tienes el individuo, intenta corregir enseñarles a que habla, suba, nada, habla con la mirería, se acaba. ¿Me cuenta? ¿Qué ricasco, Fernán? Ya está. ¿O quieres? Ah, yo con mis silbatinos, tú cortas.